ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Arratsaldeon eta ongi etorri, ostero naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dugun Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokuen munduko gaurkotasuna landuko dugu, bai hemengoa eta baita nazioartekoa ere. Badakizu hori, bi astetik behin, ostegunetan, 6:00 Twitchen izaten ga, zuzenean, eta gero asteartean, 9:00 naiz irratian. Irratsaioa zein bideoa beranduago ikusteko aukera eta izango duzue, eta podcasta jaisteko baita plataforma anitzetan. Bideojokuen munduan jasotako albiste interesgarrienak ezagutzeko aukera ematen saiatzen gara. Eta ez hori bakarrik, analiziak, eztabaidak eta gehiago bilduko ditugu gure irratsaioan. Aste santutako oporraldien ostean albiste piloa daukagu komentatzeko, argitaratze data jaso daben bideojokuen zerrenda luze bat, Switch kontsolarako berritasun interesgarri batzuk, Euskal Herriko estudio berri baten sorkuntza eta ohi bezala, baina pozik euskaratutako tituluen aurkezpena. Bukatzeko, eduki berezi bat gaurkoan, Munatik Estudio Nafarreko Eneko Zubiarri izango dugu, gure hau garatzailea da, eta, gurekin aipatutako guztiei buruz hitz egiteko egongo da baita, programa guztian zehar, eta baita, aurten estreinatuko daben One Last Breath interesgarria aurkeztu eta horri buruz hitz egiteko. Bai, ni Damian naiz eta nerekin daren nola ez, Aritz eta Lander, eta gaurkoan bereziki Eneko, aupa mutilak. Aupa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gaur Aritz ibiliko da pixkat realizazio lanetan eta baita komentatzen, orduan, animo, Aritz. Bai. Besterik ez da. Hori da, besterik barik. Aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Albistik hasi aurretik igual olako urteurren berezitzu dugu azken egunotan, orduan aipatu ingo dugu, ez? Ze atxo, bize diren Nintendonak, orduan, hemen Nintendo sali garen entzako proposak, ez? Atxo bertan Kirbyk 30 urte bete bazan, azken egunotan bere joku barrire jolasteko aukeri dugu, ez? Kirby and the Forgotten Land, eta hor gabizia irratsaioan aipatu edo ez hemen zalantzan, emongo txago bueltatxu bet eta ikusko dugu. Eta geur, saga batena baino joku batena da, dala Nintendo 64ko nire jokurik kutxurunetako baten 25. urteurrena, Lylat Wars edo Star Fox 64, ez, famatu horrena, dua barrel roll eta honek kontu denak, ez. Zorizona bizeri eta eurrera jarratxiko albiste izegaz. Ze, atxeden hartzeko aprobetxe dugun horren, bideojokuen industria zetopera ebili da azken egunotan, aste santuen, eta ikusi dugu iragarpenak, argitaratze datan baieztapenak, eta gaur bertan, ordu gitxi batzuk beste albiste garrantzitsu ez. Ze, harinauko saio baten komente gendun, aurten ez dela E3 azoka ingo, baina Xboxek ja baieztatu dugu bere aurkezpen digitala noiz izango da, ez? Eta izango da justo data barnitan, ekainaren 12 izango dabe, zazpiretan, arratzaldeko zazpiretan, Xbox and Bethesda Game Showcase, hau da, pasan urtien Xboxek Bethesda erosi balez, horregaz jarraitzuko dugu, oineko eztabaidana bateratu, bizen izenagaz jarraitzuko dabe. Baina, joku pila ikusiko dugu bertan, Starfield bengoz gameplays ikusteko aukerireko egun, izenbiko da, segurtan maieran estrenetan da, orduen imaginita dut horre aurkezpen txikitsu moduko batengo da bela gameplays egaz, ez? Eta, gero berandutxo, beste aurkezpenen bat edo jasoko dugu, ez? Ikustu tamen gotanok desitan gauzela, Starfielden zuzer ikusteko. Batez beti Damian horre, beti biltzen dela, ez? A ver, ez que ez dakit, azkenean hori da, noi esatera metadona, puskat, ez? Benetan, ni badakizu zeren zain hauan. Nire bai. Hoxe esatean. Lehenengo pasua datorrezta eta gero bestie. Bai. Baina, da azkenean vampiroko joku hori, ez? Anunzio dan, iragarri dan joku hori bezala. Hori da pixka metadona. Azkenean, dano gare Bloodlinesen zain, eta hemen niri berdina pasatzegat. Ala eta benetan oso itxura hona dauka. Ikusiko dugu, a ber. Ez dakit nahi ditzia, Ez dakit Eneko zuzan oso el del scrolleroa.
Ni guztiz, gainetikan ere bidonku kutxunetako bada, guztiz. Naiz eta jende asko esaten du beti oso famatu egin zan Skyrimekin, bosgarren atalarekin, baina nire kutxuna laugarrena da. Oblivion. Bai. Guztiz. Oso gogoz asko nago Starfieldekin, baina tematika gehiago gustatzen zait fantasia. Nere beti nator fantasi mundutikan, El Señor de los Anillos, da guztiak. Ordu netzako Elder Scrolls da nere pilar oso handinetako bat, baina bai gamer bezala esango genuke, baina bai profesional aldetikan gustatuko litzaidake ikustea zer egiten egondan Bethesda azkengo urteetan, gauz gutxi egiten ikusi bai ditugu, IP berriak egiten, gainetikan azkeneko urte askotan, ez dakit zenbat urte izan diran, ez dituztenak anuntziatu IP berria, Starfield lehenengo izan da, igual 15 urtetan, 15 urte ibili dira bizitzen bai Fallout eta bai Elder Scrollsekin, eta gustatuko litzaidake ikustea zein izan dan Todd Howarden IP berri honenkin hartu nahi duen bidea. Bai, horra doz, no? Duk uste zuta aurkeztuko dutela, o zerbait eragutzeko dutela Elder Scrolls berriana? Nik ez da nahi hypeik egitea. Ez que oso luzelako jungoa, baina ez que aurrekoan eragutzi zuten teaserura 20 segunduka hortako ez dezura justen. Ez que hori izin dezu, Keba ez da eragutziko, Pentsa gurez. Lehenengo hau amaitxu eta gero urte batxutara ziezo, zeigarrena hori bai. Gainera protagonista moa behar du, esan nahi, orantxe bertan marketing guztia Starfield dirigituta izan beharko luke. Bai, ez da baina hartin egon gara ikusten olako teasertxu batxu bai Starfieldenak apurbeten mundu erakusten ez lakoa izango dan, eta hori, itxura hona badeki kristona, baina gameplay zebe ikusteko ja desitan, gauz, horren beste denpora pasedak. Guzti zadoz. Bueno, gure goduzen aurrera ingo dugu apurbete ez, honek argitaratxe datak aipatu duguzenak harin komenteu, eta gero igual, guri geitzen interesetan dakusenak edo horri buruz ingo dugu. Ze, bueno, oin ikusi dugu Square Enixen aldetik Kingdom Heartsen laugarren atala iragarri dabela. Azkenik ez dugu esango, hirugarrena nahiko berriz da, baina, bueno, 20. urte hurrena ospatzeko olako ekimen handi baten enbien. Eta, argitaratxe datarik oineko ez dau, plataformarik ez dau, baina, bota beste urte pare bat edo ikusko dugu, ez da. Gero Nintendo eukiduz bere gauzatxuek, hor, Xenoblade Chronicles 3 aurreratu ingo dabela esan dabe, ez? Lehen irailerako zan, baina oin ekainako gota bederatxirako Switcherako kaleratuko dabela esan dabe. Gero dukogu Sonic Origins, dala Sonic klasikoan hor bildu matxu ez, Sonic bat, bi, iru, CD, Sonic Knuckles bai, ez da. Hor polemikatxu egon dela, igual gero komentiko langanetik. Honek ja jaso dugu argitaratze datie, ekainoko gota 3 izango da, PlayStation kontsoletan, Xbox kontsoletan, Switchen da PC-en. Gero Uncharted-ek, dakigule PC-erako urtengo dela, hau PlayStationen eta Naughty Dogen joku esagune ez, Uncharted 4, baina, kasu honetan Legacy of Thieves Collection, dala laugarrenak bere DLC-e. Honek jaso dugu azkenik argitaratze datie, ekainako 20, aurretik jarri filtreta gonzan, baina, ja bai ez datu dabe, orduen, bengoz ordenagailuen PlayStation joku famatu honetara jolasteko aukeriko dugu, ez da. Beste, gauza, interesanti bat, ez da, Diablo. Eskabiz Diablo, ez dugu ingo berra laugarren ari buruz, Immortal hor joku polemiko horreri buruz baino. Ze, azikera baten iragarri bien Android eta iOS-erako, da gailu mugikorrentzako joku izango zala, baina ez, azkenin erabaki dabe PC-erako bai izango dela, ekainak bi estreneko da, ja oso hurbildeko gu, eta, ikusko dugu ja PC-ko berzina zelan dagoen, ez da, argi duki dabe azken batien emule ingo zala, ez, PC-erako, holako joku bete estrenatu da nien, ez da besterik, eta nik usteot, sortu bien polemikin hostien eta ez, salien aldetik hartu bizen kolpe danakaz, erabakion hartu da zentsu honetan. Hau, Damianek leheno esan du bezala aurre izango, meta ona, Diablo 4 ateratzeko zain. Hori da. Ez da ona izango, zeurazki, baina, probatu inberko da Diablo bat azken finean. Hori, hasta ze free to play izango da labe hori nabarmentzeko da, azken batien, orduen dinozune metadona dutxe. Gero hau, niri asko interesatzen datena, beste hurrengo jokue, Digimon Survive azkenien
argitaratze dataeko, urte pilo baten ostien, 2018 zen aurkeztu bien, 2019 zan, printzipioz, baina ez, azkenean 2022 arte itxaran bihar ezin dugu, ustaiako 29 estreneko da, Digimonen, novela bizuala izango da nabe bai, baina estrategia, joku antzeko bat beda bizitzen, Bandai Namcokoak. Estreneko da hori izan dugu moduen ustaiako 29, PC, PlayStation 4, Xbox One eta Switcherako. Ta amaitzeko lan honekaz argitaratze datakaz, Splatoon 3B noz estreneko dan esan dugu Nintendo kaskenek, iraiak 9 izango da, eta bueno, holan ja amaitzeko nik imaginetot endabina dala Splatoon 3 irailerako iragarri, eta horregatik Xenoblade aurreratu, ez? Azken bat, hasiera batien irailerako egon zan joku potentie, aurreratzeko erabaki hartu da bela, ezta? Igual oin gure da zuen komenteko dugu zuerik eitzen interesan datzu zenen honek, ez? Ni gauza bat gehitzia nahi dut, Lander, eta da zure albiste bada. Da, gaur, aprobetxatu, ze Steamen Bethesdaren joko klasikoak duan lortu lehizke. Eta, bueno, gaurtik aurrera pentsatzen dute egun batzuk iraungo da, bela, ez? Igual gezo, bai, ez? Uste betirako jarrituztela, ez? Bai, ez. Baten bat igual, bai. Hau entzuten baldin basabiz, Juan Steamera eta eukiko dozu aukera, joku zaharrak, ez? Pixkat ez dakit ibilizaten zuek, Arena, Daggerfall eta honetan. Ez, saiakerarik egin duzuen. Nik saiakera batzuk egin ditut, hola, mobilean instalatuta eta ikusten da sarra diela, baina benetan pixkat ibiltzen baldin basa, badauke Oblivion eta Skyrim daukan barren hori, ez? Eta garai horretarako impresionantia da. Benetan probatzen baldin badituzue, kuriosua da. Horregote deskargeta, da hasigu dut bigarrenera bat, ez? Ez da, beti irakurretaz gauza honak Elder Scrolls biri buruz, baina ari ez da, badakitz kostengo jatela, justo ni dinoz ez dozta rape, ez? Ordenagailuen hain txikitzen jolasteko zera horrek, azken batien, ordenagailurako joku dira. Baina, bai, gogadeko txatez, Bai, hori, bakarrik menean komentatzea. Probatzeko jendeak nahi dunak horri izango dira Steamen. Hori da, oinartien egon dire, Bethesdan plataforma nametxoan, hori da. Tamen kontu da, itxiengo da bela, hori da. Eta da bizitzen olako migrazioa Steamera, ez? Doan jarria bezenak dire hori, Elder Scrolls bat eta bi, eta gero Wolfensteinen Enemy Territory mitikoa bai, horretara bai ibinazela, asko ganera. Bilatzeko nahi bozue, The Elder Scrolls idazten bozue, Arena eta Daggerfall. Eta gero hori, Enemy Territory Wolfenstein. Ez dakitzenek komentu dugu zenak dizela gitxi gora bera urteko, ez, argitalpen potente asko. Ez dakitz batematek benetan arretira ekartzen dutxuen, edo... Eneko zuri igual? Bueno, eske urte hontan ematen zuen hasiera batian izango zela oso potentia, ustet bideojoko asko atzeratu diela. Badez bi potentenak iruditzen zitzaizkianak bat atera da, Elden Ring. Bestia asko espero nuna zan Zelda Breath of the Wild. Bigarrena, atzeratu dute, eta egia esaten baldin badezue posten naiz, hasiera batean, horrela ez dut aukeratu beharko zein izan den urteko joku hoberena, bat edo bestea zein izan den. Baina hasiera batean, God of War, bigarren atala, azkeneko rebootarena, urte hontan atera beharko luke. Ez dakigu ez zer, oraindikan, eta ni pentsatzen nun, irugoko azokan esango zutela zerbait, azkeneko asteetan kantzelatu eginda, Xboxek bere lehenengo pausua eman du, adierazteko bere presentazioak izango direnak, baino ez dakigu ezer PlayStationi buruz. Ez daukagu showcasearik, ez daukagu inungo direktorik, zuzenerik, ez daukagu ezer. Eta nahi gustatuko litzaidake zerbait ikustera. Gainetikan, badakigu ofiziala da Cory Barlog, leno zen direktorea orain beste joku baten daudela, beste IP berri batean daudela, eta direktore berria, orantxe bertan enaiz goratzen bere izena, baina gustatuko litzaidake ikustea zer egin duen Cory Barlogek utzi duen arrastoarekin. Uste dut dauden espektatibak oso altuak direla, eta horrek bildur asko ematen du. Batez ere, sartu behar baldin bazera, beste persona batek egin duen, edo hasi duen saga batera sartzea. Baina, bueno, Cory Barlogek esaten duen bezala, pertsona honegaz sinistu behar dugu, eta gogo asko dauzkat.
baina oso gogo asko. Bai, Uste duzu txantzari parik. E3an Sonic ingo dula ekitaldiren bat, eo Tokyo Game Showra egongo dela zai. Agian, E3an ez, Xboxek anuntziatu duelako azkeneko egunetan, ez dakit azkeneko egunak, edo gaur izan den, edo Gaur bertan izan da. bai. gaur bertan izan da, ezta? Orduan igual pixkat utzi nahiko du, igual pixkat aurreratu nahiko du egun batzuk, aste batzuk, ez eukitzeko hainbesteko informazio pila. Gainetikan Microsoftena izango da bastante potentea, nire ustez behintzat. Hainbeste estudio txiki dituzte oraintxe bertan, bai erdi, ertainak, txikiak, handiak denetikan. Ikusi beharko dugu, PlayStationek hartu nahi duen estrategia zein izango den, eta nola egin nahi duen. Ze formatutan egin nahi duen. Bai, ze normalin honek showcaseek urtea maiera erantza esaten dire, gero egizela State of Play txikiza hori egizela, ez? Baina aurkezpen handian dize sonina urtea maiera izaten da, baina egizela oin tartien ez tekiela, bez? Beste jokurik, orduen. Zeu zerren bierko da, be? Zerbait behar dute. Batez ere hauen marketinga eta pixkat aurreratzeko, espektatibak betire anuntziatze baldin badezu, oraintxe bertan God of War urrengo astean aterako da, ez dezuzten marginikan, inungo hype-ikan sorortzeko, eta jendeak eta jendeak bide joku horretaz hitze egiteko atera baino lehen, eta lehenengo erreserbak izateko. Erreserbak hori da. Orduan, gutxinez 3 hilabete izan beharko lukete. Hala nik ez dakit, aurten ikusko dugun God of War, ze... Orain dela gutxi atera da, orain dela gutxi aste hauetan atera da, berri bat, konfirmatzen dutela, eta berriz ere esaten dutela, lasai egoteko urte hontan etorriko dela. Baino, maiatzen gaude. Eta denbora azkar pasatzen da. Bai, trailer bakarra ikusi dugu azken batien, joku oso handize da, ez dakitzi ba. Ojalá, ja Zelda nagaz nahikoak igule, uste dut nik. Eta holako beste joku handi bet bierko da. Bai. Ni zain hauna Microsoften parteti da Forza berria. Forza Motorsport 8 izango luke, baina izena Forza bakarrik. Forza Motorsport nahi dute jarri. Azken finean, Gran Turismo 7ak, naiz eta arazo asko edan izaten, baina, exito horrei aurrein behar die. Nik ez dakit zein beharko duten. Asko mejoratu harraukate saga. Eta urte asko ondia ezerre atera gabe, beraz. Espero zerbait handia. Nik ustet jolas horret determinatu gaula, jolasan nola ateratzen dan, edo ez espero dan, o PlayStationa erosten detan Gran Turismo nibiltzeko, edo PC mantentzen aizen Forza nibiltzeko. Forza, ja. Takitza ikusko dugun alderrotatik. Baina, segurunik Forza bat horre kaineko serien agartuko da. Agindu ez dute ofizialki, baina esan dute. Ze bestela noiz erakutzi behar dute, bestela urte gehiagi da, eta Gran Turismo 7 kalean dago ja, hau da, merkatua jaten nahi zaia, orduan. Aurrera ingo dugu, bestela berandutuko azken batien. Bai. Betiko lez. Nintendoren plataformara Switchera pasatzen gea, eta pixkat esperatakoa zala esan dezakegu, baina filtrazioak, dataminerrak lanean jardun dira, eta atera dutena da Game Boy eta Game Boy Advanceko emulatzeiak iritsiko diala Switchera. Eta, momentuz Nintendok ez du ezer ezan, ez du ez bai ez eta ez ezan, baina, ez da ukatu ere ez dugu egin, beraz, erreka entzuten da togian bakizu ura dijoala. Eta, izen kodeak dauzkigu, bi emulatzaienak, Game Boykoana Ioko izango luke, eta besteana Advancekoana Sloop. Eta Nintendo Europe Research and Development ari da bi hauetan lanean. Esan beharra dago, bukatu gabe daudela oraindik, bi emulatzaileak, baina dauneko erabilgarriak egongo litzatezkela. Eta, jolasan zerrenda bate pixkat atera da, ez daki jolas guztiak izango dian, baina, Game Boytik 4 jolas bakarrik agertzen dira, nahi gutxi irutzen zaizkit. Egia da Super Mario Land eta The Legend of Zelda Link's Awakening eta Tetris daudela, 3 hori diala super famosuak. Baina nik Game Boytik igual gehiago sartuko nituzke. Badezue Pokemonak ez. Baina, ezke adibidez arraute zai, baina
Karo, Pokemon ez izatean zeana beana, Nintendo beana, eta Nintendona, izatean bai. Pokemon konpanina ez dakize puntutaraino Pokemon konpanik onartuko dion hori. Eta bueno, ezaugarri bereziekin izango dira emulatzaileak, adibidez, denboran atzera bota ahal izango duzu, edo tokitan gordetzeko, multijokalari ere izango dute. Eta, bueno, Nintendo Switch Onlinean SNES-etan, NES eta SNES-an emulatzaileak zauden, eta gero, online expansion packakin zauden Nintendo 64koak, eta Mega Drive-ekoak, eta karo, hau ez dakigu nun kokatuko duten, ze Nintendo izanik garbi dago ordainpekoa izango diala, ze Nintendo ez du ezer eskaintzen debalde, eta ikusi harkoa ze preziokin ateratzen da, hori informazio hori oraindik ez dakigu, baina, bueno... Baina, nitzak hori da entesgarri eskematen, zengo dabe, Game Boys normalien sartun, Switch Online normalien arpidetzan, eta Advancea bestien, eske ja, da gauzak nastie maila batera, ez dakit. Nik uste ja Game Boy bateko jolasak debalde jarri berko lituzkela, ze hortik ja dirurik ez dezu lortzen. Osea, hori onartu inbehar dezu. Orain dela eta piko urteko konsola batean, ja dirurik ez dezula ateratzen. Baina, Nintendo beti zantzen dugu hori, ez da, da ganerak eurek bezan da deki, ez? Ez da bina gure da, euren jokuek debaluetie, eta bar, da bale, bai, denpori deki, gota osturtu deki ez, baina holan jarraitzen dabe, ez? Eta ez da bez alduko sentimo batxutara, edo 5 eurotara, ez da hori gure egin. Gure dabe, zerbitzu eskaini, eta ala, amendeko zo hau dana, baina aparte ezin dozu lortu, inozu ez. Ez que hori benetan, holako edozein jokuaz, bartzite, larre da. Eta ero ez duten hau, bueno, ulertu itezeatik dan, baino, ez zaidana gustatzen Nintendo askotan egiten duna da, jolaz bera behin eta berriro saldu. Ze, gogoratzen ez nik Nintendo 2DS-a daukat, bueno, 3DS-ean eberdina dago, adiz Pokemonak atera zituzten, Game Boyko Pokemonak ibili ahal izateko. Eta beste jolaz batzuk ere bazauden, imaginatzet emulatu ingo ziala haiek ere. Orduan, irutzen zait, jolaz berdinak berriro haidila saltzen. A ber, behaien kulpa ez da, jendeak erosten dion bitartean, logika dauka behaiek saltzen jartzea, diru aterako duteta. Baina nik uste pixka badela garaia zenbait kontsolenak debalde jartzeko. Gutxienez, esateko, beira, Switch konsola erosi didazu, opare ematen dizut Game Boyko emulatzaia. Eta jolaz. Nik uste pentset dela, oza, ja erosi badezun 3DS-ien hori jokue, jode, mantendu ez? Ez egon barriko saltzen, beste parik. Erosi beharrik ez izatea berriz jolaz berdina, orduan. Bai, lehen igual zailagoa izango zen hori, jarraipen hori egitea, baina ja... Nintendo Shopetik hori zeituan atera harko. Bai, kontuekin. Bueno, eta ondo baderitzo zue, urrengo albistera pasatuko gara. Ados. Ba, Japonetik Euskal Herrira itzuliz, estudio euskaldun baten jaiotza ikusteko aukera izan dugu, Sajaun Games Bilbotarra da, esatian nahi duten hau, eta azkenian da, Gabriel Fiallegas euskal garatzaileak, beste hainbatekin sortutako estudioa, ez? Eskema Gamesen aurretik ibili izan, bai? Euskeraz baita topatu lehizken Space Revenge eta Delta Squad garatzen, eta, esan behar da, bai da Bilboko euskal estudio bat, baina kideak mundu osoan da banatuta, eta oker ez baldin banago, Australia, Alemania eta Luxemburgon dare kokatuta, ezta. Eta, ikusteko, ze magnitude, zelako internazionalizazioa, eta zelako, ez dakite, lan egiteko moduak daren gaur egun, baina egia da, azkenean estudio honek zaintzen dabela baita euskeratzia, jokuak. Eta momentu honetan, irakarri daben jokua izan da Baden Theater, nahi duzen bezala, eta badabiz baita euskaratzen joku hau, así que izango dugu jolasteko aukera euskaraz. Hori da, hau berez izetez ez da euren jokue, da beste garatzaile batek enikoa, baina eurekengo dana da itxulpena. Ez da oso albiste polizia lan nire ustez, ez? Garatzaile bat sortxie, eta jode, bere lehenengo lana justu euskaratze bat izeti, ez? Gero aparte esan dabe badabizela, badekizela euren proiektu txuek, oinoko iragartzeko dekizenak. Orduen imagitot laster badan, euren joku propizioa ikusko dugule. Hori oso kurioso da, estudio bezala, ez dut uste itzulpen horrek
errentagarritasunik emango zenik. Ez dut uste, Baina- ez dut uste. Bueno, uste gaztelaniera Igual da, itzultzen dutela. baloreetan ero, Bai, igual hor lortuko dabe, ez? Igual pixka Baina, bueno, lortuko. A ber, finantzazio bezala gero behin Nik esaten dut, proiektua. euskararen parte hori dala nahi da belako, eta Mhm. benetan kondutan izateko da. Bai. Oize, balbizte Ba, politxeak izan, da bai. ia laster ikusten badagoen honen joku ez, logoa ikusitxe, Basajaun Games izena ikusitxe, imaginen aiot nundi jungo dizen gauzek, eta euskal mitologiari buruzko jokutxu bet politxo gongo zan. Hori da, oso ondo. Pane baduzun aurrera ingo dugu, azkenengo albiztigaz amaitzeko. Bai. Eta, bueno, lehen komentu dugu moduen, euskarazko beste joku bateri buruz ibiliko gara. Ze, bueno, Mario Kart Wii eskaratu tope dugu, ja bere segonda, hori da kuriosoa ez, baina, bueno, batzutan guri gemera ontsatik bate batzuk ies etxin dozku, Eta, hori, ja joku ezagun da mitiko honetara euskaraz jolastu aldara entere gara, ez? Kontu da, zer da, Mario Kart Wii Translation Project deitzen dan proiektu beta online, ez? Eta bertan, jokalari talde euskaldun batek, hori izta, hainbat hilabete zindamen lana da, bertan, eskuntza desberdinetara itzultzen da Mario Kart Wii, laguntzi eskantzen da, bez, baliabideek emonta bestiek, eta, bueno, justo Doremi eta Saru erabiltzaileek, hori ez da, hartu dabe bere gain euskaratzeko lana. Proiektua jai izan 2014an jokuen Nederlandera itzulitze, eta, bueno, hori, komentu dugun, ez da, komunitatitxu politz beteratu da, nahiko kurioso da, zekaro, mote dutxu ez, testuek itzultzeko, hori, ez da, hainbat hizkuntzatan, da zuk zurera itzultzen dozu, baina gero horretaz aparte, irudizek testurak eta holakoak itzultzelako orduen, laguntzi eskantzetan, oso politza dela hori. Eta, bueno, komente behar da, bai Wii kontsola bitartez, eta bai gero emulatzaile bitartez aldala jolastu jokure euskeraz. Eta, bueno, fitxategizek, itzulpe fitxategizek, gemera ontzian topeko dozu ez, betiko lez, gure euskarazko bideo jokuen zerrendin hartin, ez da. Eta baita tutorialan nola itzulpen hori aplikatu. Hori da. Kriston albizti ez, bueno, asko jakin duzu moduen, harinoko baten komoten duen, ez? Mario Karteko 50 urte ingo duzoin, aurten, eta holako bat topetik kasualidades, kriston albizti zen da guretzat. Eta joko ultramitikoa da, ez? Mario Kart. Eta gainera da joku bat, sartzen dozuna emulatzaile batean, eta lagunekin jolasten dozuna. Bai. Oso kasuala da, azkenean, ez da beste historia daukan joku bat hasieratik, ez. Botatzeko partida batzuk, kriston jokua da. Ez que Gainera- Mario Kart batean. Gainera hori izan behar nun, de Mario Kart saga esango genukena, hasi zanetikan, hasieratikan, beti izan da, nik kontsideratzen joku intergenerazional bat, ez da? Orain dela aspaldi hasita, gaur egun oraindikan joku berriak ateratzen dituztenak, eta hain fresko sentitzen direnak oraindikan, ez da? Denboran zehar adaptatzen joan dira, momentuan zeuden beharretara, eta momentuan zeuden modetara edo eskatzen zana, merkatutik. Bai. Bai, horre, lortu da Nintendo keurek eta bai komunidadiek, ez da, ze Mario Kart Wii kasua adibidez, bai, ez da, ikusi dugu hau komunidadi dauela itxulpenana, bai, aparte moderna eta holan bai, oza, oinoko piziri jarratzen dugu, eta adibidez, online kontsolan bertan, ja aspalditxik zerbitzu bertan bera itxitxe dau, baina badauz modue jolasteko emulatzaile bidez, eta uste dut, Wii kontsola bidez bai, zerbitzari, propizetan da holan, orduen, inosko, bueno, ez da jokuri salduena, baina saldunetako hartin dago Mario Kart Wii, eta ikusti delako bizizedeko lagur egun be pasada da. Zalantzari perik. Kriston albiztea. Har joko Eta, gehiago bueno. hartzen dian horrelakoak. Hori da. Gure hau zuen... Bai, nik uste Hori da. baiet. Ja, elkarrizketara, Seneko? Elkarrizketara pasatuko behala. Perfecto. Analizia. Hasiko gara orduen aurrera. Bai. Bueno, komentu dugu moduen ez, ja, eneko hasieratik ukigo dugu gure saioan, baina oin benetako aurkezpena egingo dutxago. Ez da, eneko zubi aurre Munatik Studioseko garatzaile da, eta, bueno, lehen komentu dugu, gutxe dabiz sortzen, One Last Breath, interesgarri ze, aventura eta puzzliek batuko dauzen, ez? Bidimentsio eta erdiko titulu izango da, bertan gaian kontrola hartuko dugu, eta, bueno,
bere helburu izango da ezta, hiltzeko dagoen munduen bizitza zabaltzi, ez? Neko, nahi badozun, apurute aurkezpentsuen jot, baina aurkeztuzuk, holan sakontasunien lan eitzen zabezen joku hau, ezta? Zer ikusiko dugu bertan edo? Bastante ondo aurkeztu duzu. Egia esan, azkenean One Last Breath da bideojoko bat non derrepente esnatuko geran, eta ez dugu entendituko nun gauden, zerbaitek deitzen digun, gu bakarrikan jakingo dugu, naturarekin nolabaiteko erlazio sosakona izango dugula. Eta bidean, gustatzen zaigu esatea abentura ambientala dela, esan nahi dut. Ez da normalean ikusten den abentura bat, normalean abenturetan beti lehenengo joku etortzen zeguna, izaten da Zelda, baina bideojoko honetan utziko dugu ambientazioa gure gidoi bezala, ezta? Orduan, gure mundu honetan, gure bideojoko honetan, gaia bezala, mundu hau ibili beharko dugu, eta ikusiko ditugu azkeneko gizakiak utzi dituen azkeneko arrastoak, ezta? Eta gustatzen zaigun gauz gehienetako bat da bideojoku honen historia, o bideojoku honek kontatzen duen historia, bakoitzaren libre interpretaziora uzten dugu. Esan nahi dut, guk bideojokuan ditugu hainbat elementu eta histori bat dago, baina elementu hauek jokatzaile bakoitzak halko ditu erlazionatu, elementu txiki hauek bere historia eta bere arrazoiak aurkitzeko eta pentsatzeko eta bere konklusiotara iristeko. Batez ere hau dator, nik euki nahi nuen objektibuarekin, nire betidanikan gustatzen zaidana da bakoitzak jolasten duen bideojokua, bakoitzak berak interpretatzen du bere modura, eta batez ere horrelako tema batekin, naturaren preservazioaren tema bezala, gustatuko litzaidake jokatzaile bakoitzak bere konklusioak atera eta bakoitzak bere refleksioa egitea. Ikusten dugu irudi batzuk ikusten nahi gara Twitchen daudenentzat. Jolas batzutan oinarritu zeate, inspirazioan bat izan dezute, jolasa garatzeko orduan? Bai, azkenean beti bideojoko bat egiten dezunean, beti ukitzen dituzuen inspirazioak. Eta oso argi ikusten da, batez ere personek pixka jolasten dutenak eta pixkat industri pixkat ezagutzen dutenak, segituan ikusten dute nondikan edaten dugun, zein diren gure inspirazioak, eta oso argi dago, horietako bat Inside dela, ez bakarrikan Inside, baizik eta beraien lehenengo egindako jokua, Limbo. Enpresa Playdead guretzako beti izan dira oso referente osonak, baino gero badaude beste hainbat erreferentzi, agian ez direnak oso argi ikusten, baina hortxe daude Little Nightmares eta Deadlight, Tequila Works, Espainiarrak eginda, oso argi daude gure inspirazioetan, batez ere bisualki. Gero entzumeneko atalean esango genuke gure inspirazioak batez ere musikalak direla, batez ere azkeneko asteetan eta hilabetetan ari gara hori lantzen, eta geroz eta gehiago, alik eta gehiago investigatu, alik eta gauz politiagok eta inspirazio gehiago lortzen ari gera, eta denetikan aurkitzen dugu. Bai bideojoku, bai obra, bai pintura edo bai musika tradizionalatikan. Zu gainera, leheno zan diguzu aldez aurretik itzite jardun genean, musika mundutik zatozela. Zu arduratu zea soinu banda egiteaz, edo? Banda sonora, egia esan, nik konposatu bezala ez dut egin, baina gauzak oso klaro dauzkat, zer egin nahi deten. Gainetikan gustatzen zaizkit gauz bakoitzari bere signifikatu ematea gustatzen zait. Adibidez, ejemplu bezala, orantxe bertan, orain dela denbora bat egon gera pixkat investigatzen, nola eginda dagoen beste musika. Ejemplu bezala, adibidez, Insiden tematika dela eta, orain dela gutxi,
aurkitu dugu artikulu bat non konpositoreak aitortu duen egindako musika dagoela grabatuta buru ezur batetikan. Ematen dien sentido hori, ezta? Nola bideojokuak hitz egiten duen kontrol mentalari buruz, banda sonora dago grabatuta buru ezur baten barruan jarrita mikrofono bat. Ordon, nire aldetikan idea hau asko gustatu zitzaidan entzun nuenean eta irakurri nuenean eta segituen etorri zitzaidan burura alko genukela gure musika egin mendira joan eta menditikan hartu hainbat elementu harria gauza asko eta bertatikan sortu banda sonora bat eta eukitzeko bere sentidu, ezta? Esango genuke, gure jokuak naturari buruz hitz egiten duen bezala, erabili nahi ditugun instrumentuak gauz naturala dira, ez direnak instrumentuak. Eta orduan gauzak oso klaro dauzkandik buruan. Ona, eneko gauzatxo bat, Bueno, justo, sinistuko duzu edo ez, baina urrengo galdera, egin behar notzuna, zan Josean 73 txatean egiten daren galdera berdina. Jokua noiz izango dugu prest, noiz argitaratuko da One Last Breath? Espero dugu urte honen bukaeran, laizter esan nahiko ditugu hainbat albiste, batez ere urrengo hilabetean kamaratzeetan kontatu dizuet, urrengo hilabetean oso hilabete mugitua dator, hainbat albisteekin, eta espero dugu, igual urrengo hilabetean ez, baina urrengo hilabetetan esan alizatea fetxa espezifiko bat, baina bai esan genezake urte bukaeran etorriko dela One Last Breath kontsol guztietara. Ondo. Kometu da zuzen gauzadanak, beretan interesgarri ze dire, batez musika arlotik ez da, horrek asko erakarri zeste, baina, beste kontutxu daue bai guri asko interesan dozkune ez da, eta da, jokue euskera eskaleratzeko asmoa deko zuela, printzipioz. Eta, horren inguruen bastakit zelan hartu zen duen erabaki hau, ez da, azikeratik argiko itxezen duen euskera eukin gure zen duela, igual prozesuen sortu da zerri zen da. Hasieratik ikarri nuken. Hasieratik. Gainetik batez ere, ni Gipuzkoakoa izan da, beti euskaraz hitz egin da, beti euskaraz jaiotzetikan, eta Nafarroara etorren izanean, geroz eta euskara gutxiago hitz egiteko aukera izan detela ikusiet, eta kanpoan egon da beti esaten da, ezta? Falta zaizunean zerbait, orduan sumatzen duzu gehien, eta bertan ikusi nuen oso argi euskara zitzuli nahi nuela. Oso argi. Eta horren arire igual bai da interesgarri komentetie, zelako oztopoak edo gon aldiren ez da, bai garatxerakoan eta bai argitaratzerakoan. Igual, depende plataformi edo horren arabera, oztoporen bat edo beste ikusi aldugu. Egia esan, gaur egun guri oraindik ez digute inongo oztoporikan jarri. Oraingoz, gainetik esan genezake hizkuntza askoetara itzuli nahi dugula bideojokoa. Aprobetxatu nahi dugu gure bideojokoak duen testu multzoa oso txikia dela, nahi dugun egin guztia minimalista baita. Orduan, gustatuko litzaiguke hizkuntza askoetara itzultzea. Bai katalana, bai euskera printzipala da, euskera nik oso argi neukan, hasiera-hasieratik, baino etorri zaigu aukera hizkuntza gehiagotara argitaratzeko. Baina egia esan guri oraingoz ez Sonic, ez inungo enpresak ez digu inungo arazorik jarri. Gainera, justu kontrakoa, biti bultzatu digute. Haientzako oso ona baita, hainbat hizkuntzako bideojokoak eukitzea, beraien merkatuan eta beraien salmenta tokietan. Inoz, entxugota zelako oztopoak egon dizela, baina igual etortzen zindirek izau, editorien edo banatzaien aldetik, ez da, imaginita hot eguneraketak sartzeko eta hor arazoak hortiko dizela kontuek. Hori da, azkenean, gainetikan batez ere testu asko duten bideojokoetan eta ahotsak ere bai, bertan, zuk aktualizazio bat sartzen baldin badezu, edo DLC berri bat, edo bigarren atal bat sartzen baldin badezu, hainbat hizkuntza baldin badituzu, 24 hizkuntza baldin badituzu, 24 hizkuntzetara itzuli behar duzu. Eta ez da itzultzea bakarrikan. Lokalizazioare oso importantea da, ez da gauz bat normalean hitz egiten dena, baina lokalizazioa ez da hizkuntza bakarrikan, baizik eta kultura. Esan nahi dut, agian kolore berdea beste kultura batean, ez da zure kulturan, ez dauka zure kulturak daukan esan nahia.
Batez ere hau Japonian asko gertatzen da. Orduan, hogeita lau enpresa edo lau bost enpresa kontratatzea hogeita lau hizkuntzetara lokalizatzeko, normalean oso garestia izaten da. Bueno, Euskal garatzea ikusi ditugu, baina gudakigunez behintzat, zuazeate kontsoletan argitaratuko duzuten lehen garatzaile nafarrak. Imaginatzen da arrongo zeatela. Eta gero baitare, galdetzen nahiko genuke horrekin batera lotuta, badakizuten zuek, Nafarroan aurretik zer garatu dan edo zer industria egondan. Egia esan, lehenengo galderari erantzuten, gu ere, orain dela, gu behin gure desarrollo hasita enteratu ginen, gu izango ginela lehenengo estudioa, lehenengo bideojokua konsoletara etorriko zena. Eta egia esan honek ez du izan inungo inpakturik guregan garakuntzan. Baizik eta gu beti segitu dugun bezala, eta ez da izan zerbait gure garakuntza aldatu duenikan. Esan nahi dut, etorriko baldin bazen beste estudio bat esanez joku baterako zutela horiek ere Switcherako edo Nintendorako, ez genuen gure garaketa aurreratuko lehenengoak izateagatikan. Guretzako gauzik importantena da bideojokoa ondo egitea, espero dugun kalidadearekin eta espero dugun mezuarekin. Ez da izatea edukitzea medaia txiki hori. Baina beti ongi etorria da, noski. Eta bigarren galdera zein esan diazu? Barkatu, aztu egin zen? Ba, lasai. Nafarroan bakizuten aldez aurretik zerbaiteko garapen prozesurik edo ondan? Mobilerako bideojoku bat gogoratzen naiz, orain dela denbora bat hitz egiten egon itzela beraiekin. Mobilerako egin zuten bideojoku bat, iruditzen zait, baina naiz oso ondo goratzen. Egia esan, ez dira garaguntza asko egin, ez dira egin bideojoku asko Nafarroan, eta orain dela denbora bat, orain dela hilabete batzuk, gainera, egin zen aurkezpenaldi bat, Nafarroko gobernuarekin pixkat bultzatzu arazteko, eta ez bakarrikan hemen egiteko, baizik eta kanpoko inbertsioak Nafarrora etorri alizateko. Nafarroan oso zabalduta dago animazioko industria, oso zabalduta dago, baina bideojokuak oraindikan ez daude oso barneratuta. Baina pixkanaka badirudi, pixkanaka badatozela gero zeta gehiago. Eta zuek eneko noiz eta nola erabaki zinuen bideojoko gintzan sartuko zinatela. Badakite hori, Krea Navarra ikastetxeko ikasleak, osatu dozuela Munatik, eta gero, PlayStation Talentzen kontu guztia etorri da, baina ez dakite, prozesua zela izan da, noiz hasi zinean esaten, nik hau egin nahi dut. Ni txikitatikan beti bideojoku zalea izan naiz, beti danikan. Lehenengo aldiz jolasu nintzen kontsola, izango zen Nintendo 64 lagun baten etxean. Hortik aurrera nire gurasoen lagun batzuekin eta beren etxean gogoratzen naiz, Play bateko Hercules eta Resident Evil 2an, 6-7 urtekin Resident Evilen jolasten, orain atzera begiratuta, pentsatzen dut bastante prezipitatu dela. Eta hortikan, behin ikusitan nire afizioa bideojokuekin, beti gero segituan erosi zidaten Game Boy Color, gero Play Vietora izan, eta handikan aurrera PlayStationekin segitu nunik. Batzuetan Nintendoko konsola, batez ere Nintendoko konsola portatilak, beti asko gustatu izan zaizkit. Eta orain dela 5 urteko gauza izango zen, betikoa ez, zerbait estudiatzen ari zera, baina ez dakizu zer egin nahi duzun hori bukatuta. Ni marketing digitaleko kurso bat egiten ari nintzen. Eta bastante kurioso izan zen, behin klasean bertan, bideoak begiratzen, ikusi nituen prozesu bat, ez da? Nola sortu prozesu bat Unreal Engineko motorren sortzen. Eta momentu hortan iruditu zitzaian bastante erresa zela. Oso erresa egiten zuen bideokoak, eta bertan planteatzen hasi nintzen zer egin nahi nuen bideojokutan. Hasiera batean pentsatzen duzu bideojokoak bakarrikan egiten dituztela, edo programatu, edo pintatu. Eta nik enekien programatzen eta pintatzen oraindik gutxiago. Oso txarra naiz.
Baina behin sartu nintzen eta pixat ikusten hasi ginen hainbat papel, hainbat pertsonak egiten dutela lan bideojokuetan, ezta? Bai produktore, bai diseinadorek, eta jende asko konfunditzen du diseinadore batek egiten duela pintatu eszenarioak, pertsonajeak eta bar, baina guztiz aurkakoa da. Eta Diseinu artistikoa ero bideojokoen diseinua, Hoi desberdina da. da. Oso desberdina. Azkenean diseinadore batek, ni bezala, por ejemplo, ni diseinadore bat kontsideratzen naiz, nik diseinatzen dut bideojoku esperientzia. Nik ez dut diseinatzen visualki, nik diseinatzen dut zer nahi dudan zuk momentu hontan sentitzea azaltzen dizuten problematikarekin, edo aurkitzen ditugun arazoak nola resolbituko ditugun modu egokienean. Eta lehenengo egunetikan, diseinuko klasean egoela klasean, erabaki nun, hori egin nahi nuela, asko gustatu, nahi betianikan asko gustatu izan zait esperientziak sortzea, bai interaktiboak esango nuke, edo bai historiak, zure burun sortzen dituzun historik, eta egun hortatikan gaur arte, goiz arratsalde eta gau lan egin dut, orain gauden puntua arte iritsi arte. Barkatu, neko hemen pixkat interdisciplinaritatean rol jokotan jokatzen dozu? Ez bideo jokotan, rol jokotan bestela? Beti gustatu izan zait jolastu izatea, batez ere master bezala, ezta? Zuk sortzen dituzun historiekin, eta zuk sortzen dituzun erreglamentuekin, beste personek disfrutatu ahal izateko zu sortu duzu mundu horretan, baina inoiz ez dut eduki inongo aukerarikan jolastu ahal izateko, edo sartzeko mundu honetan, baina oso profil interesgarria daukazu, ite bingo dugu. Pixa galderat, eneko zurekin ari gaitzeiten, baina munatiken zenbat zeate, zea bat daukazute, estudio finko bat, edo pixa munatikeatik itzen ez du. Munatik, hasiera batean hasi ginen 3 pertsona, gure TFG bezala Krea Navarrako Unibertsitatean, hasieratik geneukan oso argi, gure helburua zela ahalik eta bideojoku hoberena egitea, naiz eta oso txikia edo motza izan, beti kalitatea mantenduz. Nahiako genuen 10 minutuko kalitatea handiko zerbait egin, 30 minutuko baino. Eta segituan, erabaki genuenean zer bideojoku egin nahi genuen, ikusi genuen laguntza behar genuela, eta bertatikan beste 2 personekin hasi ginen lanean. Hainbat pertsona pasa ditugu estudiotikan, batez ere kolaboradore asko, kontrolatzez dituguna beste hainbat aspektuetan laguntzego, baina esango nuke nukleo bezala 5 persona garela, eta bakoitza bere perfila du, hasiera-hasieratik oso argi eduki genuen gure organigrama zein izango zen, eta bakoitza beti esaten dugu, ezta, bakoitza espezialista da, berak egiten duen lanean. Igual, horren arire, ezta, claro, hartu duzu, lehen komentu duzu jokuren bat edo beste, oinarri moduen, baina aurretik, zeintzukan, ez da hitz, nok erabaki daben joku horretan oinarritzi, edo zeintzuk ziren zuen, aukerak, zer gure zen duen sortu, hortik baloreo, ez da hitz. Hasi ginen nita beste kide bat, kurtso hasi baino asko zere lehenago, TFG egin baino lehenago, hasieratik hasi nahi genuen preprodukzioa ondo egiteko, eta behin kursoan sartuta produkzion bat izateko. Eta hasieratik oso argi izan genuen, 2.5Dko perspektiba eduki nahi genuela, baina inoiz ez genuen eduki oso argi, zertan oinarritu nahi genuen gure bideojokua. Eta egia esan gogoratzen naiz, beti anekdota berdina kontatzen dut, baina gogoratzen naiz, 2020ko udaran, oraindik COVID-aren asunto guztiarekin gebiltzan gora eta bera, eta behin, ateran itzala Donostin egon, momentu horretan bizitzen, eta Anoeta Realeko estadio inguruan paseoan bilela, eta nita beste nire kidearekin diskutitzen telefono bidez, WhatsApp bidez, zer egin nahi genuen, beti gogoratzen naiz, ikusi nuela, zuhaitz bat ikusi nuela,
eta burura etorri zitzaiten astelehenagoetan ikusitako albisteak, nola Venezian adibidez naturak jantzuela, entre comillas jantzuela, iria jantzuela, gizakiaren arrastoa behin kenduta konfinamendua garetikan, eta gogoratzen naiz, momentu hortan beran, 5-6 minutuko WhatsAppeko audioa bidali niola, kontatuz zer egin genezaken, zertan eta ze mezu zabaldu genezaken, beti gustatu izan baizaigu naturaren preservazio aldeko mezuak zabaltzea, eta hortikan etorri izan dena. Gero esaten duguna ez da, guk errueda jarri gerizkion kotxeari, eta gero kotxea pixkanaka bera juntzan sortzen bakoitza bereari. Azkenean zuk forma txikia ematen diozu, baino pixkanaka proiektuak berak esaten dizu dauzkan beharrak. Gero lehenengo gara komentan ez, motor grafikoak gora eta bera Unreal Engine daulakoak. Zelan erabaki dozu ez, zer aukeratu, zega sortu zuen lan hau edo bideo hori hartzia? Egia izan zan, ni momentu hortan, beti diseinadore bezala, beti gustatu izan zait, lehen esan dizueten bezala, diseinua dedikatu nahi nuen momentu bertatikan, beti saiatu izan naiz ordu asko lanean, baina beti behar dituzu perfil diferenteak, beti behar duzu artista bat, gutxienez, diseinadore bat, eta programadore bat. Orduan, beti pasa izan zait, nahi urtero, etik hau nire maixoak beti izaten didate, beti saiatzen izan sortzen proiektu txiki bat. Baina beti faltatzen zitzaidan programadore aldea. Unibertsitatean arte aldea asko erakutsi ziguen, diseinadore bezala ere bai, baina gero nik nire kontuz ikasten nuen, baina beti programadore alde hori falta zitzaidan. Orduan, iritsi izan momentu bat, esan dizueten bezala, kurtso amailerako gradu egin bar genuela, lana egin bar genuela, eta nik pentsatu nun, aizu, hainbeste frakaso euki eta gero, ez zindetelako aurkitu programadore hori nekin lanean egon alduena, nik ikasiko dut. Orduan, Unreal Engineek ematen digun erreztasuna da programatzeko modua ez dela denok ezagutzen dugun modura, ezta? Beti daukagu gure buruan programatzen duena dela Matrixen sartuta dagoena, kodea idazten dena kodigoa idazten, baina azkeneko urtetan hori asko aldatu da, eta Unreal Engineek, por ejemplo, ematen digun aukera da nodoekin beste modu batera programatzea. Programazio grafikoa esan daitekena, más o menos. Hori da, programazio bisuala. Orduan, nik hau udaran zehar ikasten egon itzen pila bat, egunian 15-16 ordu sartzen hainbat kurtsuekin, eta pertsona hau etorri zenean, eta esan zianean, aizu, bueno, ze ingo dugu, o zukin zerbait nahi dut, nik gauz bat oso argi utzinean. Egingo dugu Unreal Engineen. Nik programatzen ikasi etontan gutxi gora bera, eta hola, aseguratuko naiz, proiektu ez dela eroriko. Nik eskua bakarrik jarriko dut zutan neregatikan, momentu horretan. Karo, orain gauzak asko aldatu dira, eta orain jarriko nuke eskua, nire kide guztien gatikan, badakitelako, bakoitza oso konprometituta dagoela bere lanean. Baina, orain dela urte batzuk ezen hola. Eta egia esan nolaxi izan zen gure erabakia. Izan inungo gure proiektuak behar ezberdinak zituelako eta behar horiek Unreal Engine bakarrikan ematen zizkiguelako. Baizik eta nik hor programatzen dakit, eta nik hor nahi dategin, bai edo bai. Hori hortik abiaratu zinien, eta listo, baina, bueno, aukera nahiko arrunte ez, gero eta gehiago ganera, Unreal egaz adibidez, edo ez duizu txikize bai Unity asko eta olakoak ez, imaginita dut, baina, bueno. Eta igual amaitzeko galdera beti askotan egiten deguna da, Euskal bideojoko industria ze goratan ikusten duzu, eta uste zu posible dela aurrera ateratzea, hemen Euskal Herrian dauzkagun maila tekniko eta bueno. Nik uste dut geroz eta gehiago. Nik uste dut geroz eta industria gehiago dagoela, gainetikan ez bakarrik nazionalki, baizik eta internazionalki dagoen bideojoku feria importantenetako bat daukagu, Euskal Herrian, Bilbon, Fan and Serious. Importantenetako bada. Ez agian
publiko arrunt batentzako, baizik eta developerrentzako eta garatzen. bideojokoak egiten ditugunentzako feri importantena, azoka importantena da. Eta geroz eta gehiago ikusten da, badirudi geroz eta apoio gehiago dagoela, beti ere pixkanaka ikusten denez publikoki esanet laguntza gehiago etortzen dira normalean, eta badirudi interes geroz eta gehiago dagoela alde publikotikan ikusten delako, geroz eta importantzi gehiago daukala bideojokoak gizartean. Eta hori bagarrik, ez da ikastetxiek be, gero eta gehiago gabiz ikusten, batez be Bilbon, baina be bai, ez, Kranabarra deko gor, da beste batzuk be bai gabiz ikusten hor sortzen da bizela. Orduan alde horretatik be, ez, esango dugu kantera aldetik, gero eta jergeiza dabil, eta hori be aprobetxetik garrantzitsu izango zen, ez da? Hori da, saiatu behar duguna, o ez dakituko izan behar garan, edo saiatu behar denak globalki esango nuke, zemateko responsabilitatea inorri, dagoen talentua bertan mantentzen. Talentu pila bat dago, pila bat. Baina talentu hori gehien bat kanpora juten da. Ez daudelako incentibo nahikoa hemen estudio bat sortzeko eta bertan geratzeko. Orduan, egin behar dan lana da, bertan ematea aukerak potentzial honi. Hor guztiz ados gaude beti izaten dugu eta hori xe. Vale. Hori da, ez dakit seguro duzu, azkenengo galderatxo moduen, ia ze joku aukeratuko zen edo jokuet esan bier badozun, ez? Galdera tipika izaten da maitzeko elkarrezketak. Zein aukeratuko zen duen? Zein da zure biziko bideo joku? Zelda. Gehatuko nitzake Ocarina of Time egin. Bueno, guretzako nahiko proposa, ez? Hasikerako podcasta eukikitzen duen egen berantzian, bueno, hemen Aritz eta Damian ibiltzerela gehizen batez, baina denboraren Ocarina deitxute. Osa proposa. Eta bai, honen izen sekretua, podcast honen, irratsai honen izen sekretua denboraren Ocarina. Esan sekretua, ja. Horantxe gabiz, bai. Zuaz ados nau, da ontsa momentuen Steam dekan PC-ko porta aprobetx eta barrio repasetan nabiela esan bihar dut, orduen ados horregaz. Ez dakit, ez da amaitzeko One Last Breath, aurten laster jakingo dugu gehiza operari buruz, Munetek Studios Nafardarren eskutik. Ia horrek albiztiek jasotzen dugu zen, eta bidizo barrizek, trailer barrizek, ez, ia lasterteko guzan gure artien. Hori da. Laizter etorriko dira albiste asko eta agian probatzeko aukerak. Hori interesatzen zain. Ondo. Bai. Desitan gabiz, osak edarto. Mila eskereneko. Zuei. Hola, txamatxiko dugu urruntzai, ez da? Hori da. Agur. Ale, urrengo aztarte. Bai, urrengo bi aztarte. Hori. Venga. Ale, agur, ondo bili. Agur.